Egunon, guztioi. Bueno, lehenengo, gure aurkezpena, egingo dugu. Karmele eta Marije gara, eta gatoz Urbi Institututik, bia latinko eta grezirako irakaslea gara. Eta, bueno, ba, aurreko urteetan, eta aurten be, Erasmus Plus, Erasmus Plus, ka, bi ekintza, daukagu. Eta, bueno, pues, horrezegatik, ba, gaur, ba, pizka bat, hamar minututak edo, azalduko dizu dugu, ba, ze lotura dagoen, Erasmus Plus kabi ekintza eta itwini plataformarekin. Bale, ze batzu, bueno, jendean normalean nazten ditu, bi gauza, eta ez da gauza bera, horrein ikusiko dugu bezan. Bueno, lehenengo, azalduko dizu, batzu jakiko duzu, baina gora. Zer da Erasmus Plus kabi ekintza? Bueno, pues batez ere, da nazioarteko proiektu bat, eskolen artekoa, eta jakomide egokia partekatzen ditu. Eskola batzuen artean, bale? Izan daitezke, pues, bi eskola, gutxienez, eta gehienez, pues ez dakit. Ba, sortzi, amar, luzapena, zenbat urte, hau de proiektu batekin. Ba, bueno, normalean, bi urteko proiektuak dira, baina luzatu bat da, izan daitezke, bi urtekoak eta ikut, baina normalean, bi urtekoak dira, esaten dira bi urtekoak. Hori, partaideak, pues partaideak, bi, hiru edo gehiago, bale, gutxienez, gutxienez bi. Eta maila, pues edo zein maila, ba, egiten dira, ba, primaria, lehen eskuntza, egiten dira bigarren eskuntza, egiten dugu DDH-koekin, egiten da batxilegokoekin, ba, gure kasuan adibidez, gure egiten ari gara, egin dugu, bueno, horrein amaitu dugu Erasmus Plus bat, eta egin dugu, ba, laugarren DDH-ko ikaslerekin, eta batxilegokoekin ere bai, bateratuta. Guztiok ez dute egintza bera, baina, bueno, baina batzuk egiten dituzte gauza batzuk, eta beste batzuk, beste batzuk, bale? Orduan, posiblea da lotzea, proiektu berea, ba, maila ezberdinak. Posiblea da, guk egiten dugu, bale? Eta, bueno, bero, zein hizkuntzatan egin behar da, ingeles ez, hori da mito bat, ba, batzuk egiten dute, ba, gaztelaniaz, beste batzuk frantzesez, euskeraz, adibidez Karmilek, aurten egingo du, bueno, ez du egingo Erasmus Plus, baina adibidez egingo ditu nien proiektu bat euskeraz. Bueno, gero, eta gero batez ere, ba, proiektu horiek, Erasmus Plus-eko kabiko proiektuek, ba, badaukat finantziazio, dirua, eta oso interesgarria da, bale? Bueno, orduan hemen, azaltzen dugu berriro ere, lotura Erasmus Plus programak eta ituninarekin, orduan. Esan dugu, Erasmus Plus programa da Europar Batasuneko programa bat. Eta Erasmus Plus kabi egintzakorrek sustatzen du ituinina. Ituinina da partaidea. Erasmus Plus programaren partaidea. Baina, batez ere, batez, bueno, ikusi duzu, gaur, goizan zoan ikusi dugu, ze baliabide eskaintzen duen, ze baliabide interesgarri eskaintzen duen ituninak edo zein proiektua egiteko. Eta baliabide horiek ere, balioko dute, ba, Erasmus Plus kabi ekintza bat aurrera eramateko. Orduan, Erasmus Plus kabi ekintza, eta Erasmus Plus programa, eta ituinina bat partaidea, horren partaidea. Batez ere, aplikazioa dutzen duzunean, Erasmus Plus biko aplikazioa dutzen duzunean, galdetzen dizute, ea erabiliko duzun proiektua aurrera eramateko ituinina.
eta puntuak ematen dizkizute, erabiltzen baduzu, itunina. Orba, oso gomena barria da, itunina erabiltzea Erasmus Plus proiektu batean. Oso gomena barria, bale? Egero, ba, bueno, ze bai ari eskantzen dizkugu ituninak Erasmus Plus proiektu bat egiteko. Pues bueno, lehenengo ja ikusi duzuen, ja aurreko saioetan, pues adibidez, hori lankideen bilaketa, ba nola bilatu ditugu lankidea. Pues adibidez, irakasgaiz, jartzen badu latina, latina edo greziera. Eta hor, aurreko saizki, ba hainbat ikastetxe, bale? Gero, ikastetxez, ni badakit adibidez, ba, Milanen, badago ikastetxe bat oso ondo lan egiten duena latina, gure metodoarekin, horren metodoarekin, latin gizia. Oso duan, ara zuzetuko naiz. Gero, irakaslez, ezagutzen baduzu irakasle bat, jartzen duzu hor, ituninen, personas, hor jartzen duzu hor. Pues, Nikoleta, Bruselo, eta horra, okusaizu, Eta gero estatus, Hori, orduan oso baliagarria da, baliagarria da itunina. Gero, zer gehiago, ba, lankideren arteko harremana izateko. Orduan, itunin plataformak ematen dizkizu hainbat baliabide, ba, lankidekin komunikatzeko. Zer nolako baliabideak? Project Journal, egunerokoa, komunikatzen izateko txat bat, paragogera bat, txateatzeko, ba, ikasleek txateatzeko, lankideekin, normalean gure ikasleek ez dute erabiltzen txat hori. Lehen baien egiten dute WhatsApp talde bat, eta gora azten dira beraien artean komunikatzen, harremanetan hartzen, harremanetan sartzen. Gero, live event, esan dugu zigun Jerry, egin alduzu, Skype moduko dalde hori dira. Irakasleekin komunikatzeko, eta gero foruma. Bale, berbaiak tratatzeko, balagoago kasu, leku bat, oso horrendosan. Eta gero, zer gehiago, hau lagu zenpresgarria, materialak eta produktuak, zuek prestatzen dituzu, proiektuak prestatzen dituzu, materialak eta proiektuak, zarean kokatzeko. Horretarako oso baliagarria da, eta zen alako material kokatu dituzu ituninen. Adibidez, agiriak, PDF-ak, DOCS dokumentuak, Word dokumentuak, irudiak, eta gero bideoak bai. Baina bideoekin, baina bideoekin bere mugak ditu. Eta bat da, nire ustez, bideoena. Bideoa kokatzeko sarean, ituinin sarean, lehenengo kokatu behar duzu YouTube. Hala, ezin duzu zuzenean jarri bideo bat itunin plataforma. Lehenengo kokatu behar duzu YouTube. Bale, hor, nire ustez hori da posentua garrantzitsua. Eta gero, zer egin alduzu, sortuan dituzu, gukade bidez gure proiektuan, gure azken proiektuan, izan ditugu goi bat plataforma, ez bakarrik itunin. Izan dugu wiki bat, izan dugu blog bat, izan dugu Facebook kontua eta YouTube kanala. Horba, nola lortu plataforma horiek leku batera? Ez egin alda ituinin. Sortzen bat dituzu pages horriak, horren ikusiko dugu praktikoki, nola bat nantu batuta. Sortzen bat dituzu horriak, eta hor bai, horre baten dizute posibilitate hori, linka sortzeko posibilitatea. Eta hori da sortzen zagiak zegoen horrega, badaukazu lotuta, leku batean, itunin plataforma, zuek erabiltzen dituzu plataforma guztia. Bale? Eta horrein, Aurrera ikusiko dugu pizka bat nola daukagun antolatuta gure azken proiektua. Ni alde konkretuetara joango naiz. Hau da gure ituinin plataforma, badituzue barruan, bere horretan dugun bezala dago Twin Space. Orduan da hori txerretan komentatu duguna. Hemen, sortua duzu, daukazu logoa, Erasmus Plus proiektu bat daukazunean,
normalean periodu horrek esaten du logo bat, hori orduan da, hori ekintza hori da lehenengotariko bat. Egiten da, hori laketa bat, ikastetzen guztien artean, hori kasuan ginen hiru, eukidugu Ford deitzen den Erasmus proiektu bat, izan da Napoles aldeko Kastelamare de Estabia herriarekin, eta gero izan da Atenas. Izan zen ekintza, lehenengo ekintza, praktikamente logoaren lehiaketa. Horrekin ja, pues, komunikazioa hobetu egiten da. Pintzen duzu logoa, pintzen duzu izan buru moduko bat, eta gero erdian, Mariketek esan duen moduan, erdian doan da Project Journal. Osea, egun erokoa. Horre, abanteiak eta desabanteiak. Bi urtetan zehar, argazkiak gogotzen eta komentarioak igotzen egon garenean, ikusi dugu lehenengo kontuz gauza bat, edo zein material igo nahi duzunean agertzea, lehenengo joan behar da materiaz, lehenengo izan behar duzu bertan. Ulertzen dira zuen esaten da? Osa, triko bizo. Osa, materiaz, lehenengo sartu behar duzu argazkia edo dena delakoa, ez da ikusten zehau da ale publikoa esan dagoen, publikatu, dogulkatzen dena, baina gero, sartu eskero norbera bere kontuan, ikusten da nengoian, duiko partean horta dituinik hor materials, eta hor sartu behar da. Ze bestela, batzuetan ikasten duzu kriston parrafada, eta gero konturatu zara, nahezen nuela argazki bat gehitu, eta ez dizu guzten, ez dago zu gordeta. Zorgan, idazten dena, duiko erorgatzen dizuet, idaztea edo hor batean, eta gero, edo kopiatzea, eta gero goitzean, hola korrekoa. Bale? Bale. Hori da journal, beste arazo bat, honek daukan beste arazo bat. Ba, post hauek, postak dira, pam, bat abestera natzietik, atzietik, eta gero, azkenengo agarazen da bakarrik. Horren, argazki hauen atzietik dago, kriston lana, bi urtet bat egin den lana. Basoa zabaltzen, zimor, eta alduko zara. Baina, bizualki, ulertzen? Baina, daukan beste kolumna, peitzez, nik uste dut ondo dagoela. Zemen peitzez honek nantzuko sortua dituzu, nahi dozu beste, eta egin aldoz ere, zuk peitzez, osea, leku bakoitzan gehiago, unitate gehiago sortu, eta da, antolatu bat duzu erakutzea duzu proiektu osoa, bere osotasunean. Adibidez, hemen daukagu, edo lehenengoan, komentatu da dugu pizka bat. Hau da, amaitu da daukagu hau, Lehenengo esaten dugu, go argui, nor gare, hiru ikastetxe, den aurkezpena. Linkatzen dugu Urbi, Institutoa, Liceo, Pinesenek eta Barbakeio, bitzen ditugu websites, web horri aldea. Vale? Sartu eta web horri aldea agertuko da. Hori da. Linkatuta. Gero, linka da. Gero, presentin ourselves egin genuen aurkezpena. Aurkezpena egin genuen ingelesez eta latinez eta antzinako grezieraz. Logotamente, gu latinekoa gara. Hemen, inor ez dago banau barrenar bakasa. Todos barrenamos bakasa. Horretarako gauz, ez da? Ez da, berez igual sartzean. Ez hori ez da, hori ez da goian. Atzera jarrik ez bat joan. Ez du merez igual zabatzelik ez, lehatuko zaituzte guen. Eba duzko, hau daukago dena gure institutoko gobernik aldean. Urbi, behatzei, Basauriko institutu. Ah, por cierto, amaitu bat joan, zikero esango dugu gontzik daukago la denbora. Eman digute beste bat? Erasmus. Eta oso posik gauz, ze Euskadi da bakarra koordinatzaile moduan. Eta egun dagoeta zitik laugarrena geratu gara Espainia mailan. Beraz, oso posik gauz. Eta gau Euskadi beste batzu, baina kire moduan, asoziatu ditzen dut. Eta lortu ditu 27.000 euro, 27.000 eta erdi. Eta dira importantea da zentruetan, patapar mutxaskoka, zentruetan esaten dutena, bak, ze txorra da dauzen egiten hori, dirua gaztatu, zentruaren kontura, eta zer ez, bosen guk dirua dugu, gaztatzen guk dirua, zentruari ekartzen diogu, ematen diogu, benetan, Eta nek izan duena, amaiak izan du, hasieran gauzak ez dira, errezagu, aurkeztu duen Erasmus bat, aurkeztu for lortu baino lehen, eta kriston lan egin genduen, egun da, eta piko horri alde, eta ez ziguten eman, egin genduen da txapuza, dela baino, osea, txapuza,
Txapuza egin ostea, agentzen nazionalekoak, nire esku gustatzen zaien aldeiko agentzen nazionalak, ze, bidali ziguten evaluazioa, eta evaluazio horretan esan ziguten, hau dago txarto onegatik, onegatik eta negatik, hau txarto onegatik, onegatik, hori hartu eta esan genuen, pues hartuztuko dugu beste bat eta gero ziguten, baina evaluazioa egin ostea. Bai? Hasieran, pista gazaia da, bilutu bat, kabi balantzea, baina, bueno, baina, bueno, pues, denborarekin, pizkanaka, afinatzen ari zara, adibidez, igual, lehenengo proiektua bat txarto, ateratzen zaizu, baina gero, pues, bueno, haien bidaltzen dizute evaluazio bat, eta evaluazioa oso interesgarria da, ze evaluazioa horretan, ba, agertzen dira, zuk egindako akatsak, ba, proiektu hori ba, solizitatzeko, eskatzeko. Orduan, ba, horrek, ba, horrek da, izugarrizko laguntza, ba, bigarren proiektua nago prestatzeko eta lortzeko. Ba, hori beratu zitzaiko, eta lehenengo proiektuarekin, ez genuen ez lortu, proiektua, bigarrenarekin ja, bai, lortu genuen, eta ja, hirugarrenarekin, aurten hasiko garena, ba bueno, ja oso bueno, nahiko ondo ditu, nahiko ondo ditu musika da ke se digo antza, ez? Hori normalan daukago aurten aulesio dies. Eta gero beste gauzatxo bat, honek ituni buruz da jakitea, nego duzu lortu sari bat, zer eskatzen duen saria ematen duena? Zer dibetzak egiten dugu, porque, bueno, musikitan nioa, ez dugu nora guazen, nik ez dugu gotzartu egiten dut, zer eskatzen du Europak? Europak eskatzen du pin, musira, burri, que te mandan manual, daukazu manual bat, eta esan, zer egin behar dut? Proiektua, izan behar da, gaitasun batzu garatzeko, edo daukazen ikasle falta dituzten gauza batzuk lortzeko. Eta gero, proiektuako emaitzak erakutsi behar dira, diseminatu behar dira, betirako izan behar dira. Pues, jakin, zer eskatzen duten, zuk emateko grup eskatzen duten. Galdera den bat, edo? Antolatzen zaren aldetik, a ber, pri oso ondo dago, baina horrek denbora eskatzen du asko. Eta hor dut, administrazioak, hasiera batean, honen aplikatu denari, ze faltu bat ematen... Administrazioak kontzi da, kontzi bergera dago namendik, eta kontzi... Baina, ez dut esperientzia. Hasi zinetenean horretakoetan, zenbat ordu astero. Zenbat ordu lortu ditugu, aurten eman digutelako Erasmus Plus, ba, hiru ordu ditzen ditugu. Astero, baina ja. Eman digutela, bai. Baina zera batean, dituin proiektu bat asteko, ordu duzuk zure amazazpi ordu egin, eta horretaz gai... Eta etxera, normalean lanak egiten ez dituzan, normalean lanak lan pilo egiten da etxean. Beti egiten da ordu batek, normal. Behar duzu batzuetan konzentrazioa, da lortzen ikastetzen. Kreditorduak badate aurrik usita. Ez que nik gazteta buruan aizan aldetik, jakin nahi dut hori. Aplikazioan, ikainan, agertuko esalizu, zenbat kreditorduak ditutu. Normalean, ditutu nik kreditu bat egiten bat duzu, bat nik kreditu bat duan. Bi ordu aztena. Bi ordu aztena. Eta, bai. Azien arte. Mananda, dugu gara bi eta zentro berean gara. Baina adibidez, aurten ikasturtea zita eta orduen esleipena egin da. Orduan, klaro, asuntoa da, orain hasiko gara egiten. Orduan, datorren, esan behar dioko administrazioari, etuinik proiektu bat daukagula, ordu hauek. Administrazioa badaki, ze kontzi. Kontzi da administrazioa. Ah, bale. Baina gure ordu tenian, zena gertu. Baina, klaro. Ja. Klaro, ez ki hori importantia da. Bai, hori importantia da, ze lan handia da. Lan handia da, bat ez zede azieran. Azieran da lan handia, baina gero zentutatzen da. Hemen adikzioa sortzen da. Zaten duzuko lan handia da, eta benzte urtutan egon naiz. Eta familiarik ingo diot, eta familia batzuetan azterretu bat. Baina gero, amaizatuz proiektuak, eta nahi duzko ez da hori. Da, bat aki. Inkrit, baina, bueno.